Lagunok ongi etorri Lastotxapen kanalera, bueno, akizu moduan jokua ofizialki gaur atera da, baina berandago erosiko dudanez eta gaur justo San Valentin eguna denez berabaki nuen bideo hau grabatzea egun honetarako, bueno, San Valentin ezberdin bat egiteko eta beraz guazen partidatxo bat jolastera, ohikoa dena jolastuko dugu paketzailearekin eta listo. Lurralden gauza eta aurra jarraitu dugu. Bale, hau irazi dugu. Ez dakidana da jokoa erosten dudanean aurrerago ez dakit noiz erosten dudanean orain arte egindako prozesu guztia mantentzea pertsonaien nivelak, desblokeatu ditugu pertsonaiak eta espero dut baiet beste jokuetan bezala, espazioagatik desinstalatzen duzuna, baina a ber, nola azaldu. Vale, pres gaude. Bueno, berdin du. Hori da, beste jokuetan batelen adibidez, joku horietan kontu bat baduzu gero berri instalatzen dituzunan jokuak, joku horretan lortu duzuna mantentzen da. Ezer gertatu ez balitz bezar eta ezara berriz ere hasi behar hutsetik. Baina, bueno, hori berdin zait. Bederatzi Zidea nahiko kaina eman dio jokuari. Beste baketxaile bat bigarren nivel eta baina jokua jabeta ez daukadanean izango dugu beste joku bat agian kanalean Tiger Knight dela honen antzekoa, baina Txinan oinarritutakoa eta zure gerlariaz aparte tropa tropei aginduak ematen dizkiz esan dituzue, tropei aginduak ematen diezue eta pertsona pizkanaka hobetzen zoaz eta tierra zigotzen eta pertsonai berriak desblokeatzeko aukera dago. C puntua gure ganatzera. Habéis perdido la zona A. Habéis capturado la zona C. Ere mua gurea da. Eta gara bat, zen. Ere mua guretzeko. Baina edo gaituzte. Berriz agertuko gara eta ere mua Habéis perdido la zona C. Bueno, gure esku izateko bidean egongo gara. Vale, hori da, joango gara ere mua gure ganatzera eta joango gara
Buah, kanpora. Joder! Bat en kontra. ¡Habéis capturado la zona A! Gaina bizitza rekuperatzen ari da, sortea dugu, abar. Eta joango gara de puntuare. Eta horretan joango hemendik. ¡Habéis perdido la zona A! ¡Habéis capturado la zona C! Orain, agunea berriro lortzera joango gara. Bara, hemen. ¡Habéis capturado la zona A! Orain, minioen konta borrokara. ¡Habéis perdido la zona C! Pero beste antzeko joku bat da Warhammer Bernstein. ¡Hala! ¡Qué bestia! ¡Ah! Honetan. Daukaguneko txarto gauden, ez? Eta joango gara agunera ia hori itxer recuperatzen. ¡Habéis capturado la zona A! Medio hona den. Bai. Hemen etorrita lortzen dugu bizitza uneko unera berriz izatea eta borrokara joaten. Vale. Eta joango gara borrokara. Eskeletatik bera. Bera. Gure gana. ¡Enemigo flashea! Horrela denbora osoa, puntuak lortu, gora bera. Eta zeguneo. ¡Habéis capturado la zona C! Punto berriro guretan etxera joango gara. Delako. Kaka. Hubiese ido eta une batetara joateko bizitza errekuperatzeko. Beraz, zuzenan joango gara eremura. Ez, hemen bizitza guztia daukagu. Hori da, ze eremura joan, eskutu joan zen da. ¡Habéis perdido la zona C! Vale. Bendik. Eremura berriro ere. Puntu barritu. Eta muerte súbita. Lortu behar dugula. Vale, eremua.
Beste ere mungo gara. Habéis capturado la zona C. Agunea. Habéis perdido la zona C. Agunea lortu dugu. Gogoaz entzegunaren bila. Gora bera gaude denbora, guztian edo apur bat bakantzagarria. Egunaren bila, espero dugu hortik inores egotea ia puntuetara heltzeko eta horrela muerte subita lortzea eta euren etxeak hiltzen ditugun lortzea. Habéis capturado la zona C. Helburua daure. Labar. Bategi hori gerilla. Derecha. Ahora bueno, vale, eso. Irazi dugu. Ja, esperientzia puntu gehiago. Bosgarren nivelera ez gara heldu. Baina, bueno, beste partidatxo bat jolaztuko dugu. Prez gaude, noski. Terrera ja, bosgarren nivelera helduko naizelakoan nago eta kortuan izan da beste bideo batzuk ere grabatu izan ditu dara beste joku batzuetakoak, bueno beintza San Valentin egunerako bideoa bada. Japonian jolastuko dugu orain. Noski honekin. Atzera, okei. Prest, vale. Arazo tekniko bat izan dugu, kasu honetan. Hemen gure pertsonia maskineta. Berserkerra gure taldean. Hori ondo gongo da. Berserkerrari laguntzen saiatuko dugu moduan eta bi bot. Bueno, ezer baino beto bada. Baina, bueno, berserkerra erabiltzea nahiko praktika beharko da. Baina, bueno, gure helburua denez bi espatadura. Bez dakidu, bisualki eta bar oso polita dela iruditzen zait. Gainera jartzen du, berserkerra amplificadora eta beste samuraina. Vamos! Lehenik eta egin puntu. Gurekin dato. Ondo, hori garrantzitsua da. Habéis perdido la zona C. Vale, lehen ez dator gurekin. Habéis capturado la zona A. Unera galdu dugun bizitza bene Habéis perdido la zona A. benetan
Ia hortik joaten den. Eta horrela bizitza berriz euneko eunera daukagu. Ez doa hortik, osea... Enbi gainera. No, lo sabes, aquí, puntuak eta joan. Segulako. ¡Habéis capturado la zona A! Vale. Va a ser tu Lord Zen. Oh! Nahiko bizitzen du baina zerretan. Ia esangoaren. Ah, gutxigatik. Bueno, nahiko... Habéis perdido la zona A. Ba, goaz berriro. Puntuaren bila. Laguntza. Joder, beti nire gana. Neta. Joder. Puntura berriro, joder, berserker oso potente dago. Berriz ere borrokara. Gora berserkerrarekin azken bataila lortzeko. ¡Habéis capturado la zona A! ¡Muerte súbita! ¡Habéis capturado la zona C! Onda txeti, zuele! ¡Habéis perdido la zona C! En punto voy ahora.
Sartzen ari gara. Ba, ez badia etortzen gure txatu beto. Netan. ¡Oh! Habéis perdido la zona A. Fuck. Oh, bueno. Izan gara honenak gure taldean behintzat. Dugu zer lortu. Eta bargarren nivelera behintzat heldu gara. Eta... Bueno lagunok, hau izan da dena, hurrengora arte. Agur.